egingo dugu poke hawaianoa. Hori bai, lagunduko dugu saltsa batekin espeziela. Egingo dugu wasabi saltsa bat eta horrekin lagunduko dugu gure pokea. Hemen daukagu arroza, eta arroza honik kenduko diogu almidoia. Nahi dugu egin sushi arroza. Hortarako urotzean botatzegu arroza eta kenduko diogu almidoia. Eskuarekin hola, garbituko dugu eta kenduko dugu ura eta berriz ura gardena geratu arte. Hori izan daitezke 6-7 ur. Egingo dugu, ikusten zuen dagoen txuritzen. Hautziko dugu hola, garbituko dugu ondo. Txuria dago, orduan ura kenduko dugu arraskan eta berriz beteko dugu ur hotzarekin. Ura gardena dago ja. Beraz, ja arroza garbituta dago. Orduan ura kenduko dugu eta utziko dugu, erreserbatuko dugu gero egosteko arroza. Hemen daukagu ura irekiten, hemen daukagu lekak, ja, zatituta. Orduan eskaldatuko ditugu, minutu bat. Hemen daukagu urotza. Minutu bat egon dira. Orduan ateako dugu hor. Hogolaxe. Eta orain egingo duguna da egosiko ditugu, berdin, eskaldutuko ditugu gure zentzuriak. Hemen ditugu zentzuriak, hogolaxe. Eta lekak hotza daude. Orduan berehala aterako ditugu. Bere lekura. Oso garrantzitsua da ateratzea lehen bai lehen. Behin oztuta atera behar dira, bestela mineralak eta hori galtzen dira uretan. Minutu bat egon da, hori berdin. Hora biako dugu. Eta behin oztuta. Aterako dugu. Aterako dugu. Eta erreserbatuko dugu. Orain arroza egosiko dugu. Garbila dago. Eta geneukan neurri bat arroz, egingo duguna da 2 neurri ur, bat eta laurdena. Bat eta laurdena. Holaxe. Jarri dugu sutan, atope. Irekiten dunen, ordu jetxiko dugu sua, oso basua. Jarriko dugu sua. Eta utziko dugu 8 minutu egosten. Itzaliko dugu sua eta beste 8 minutu gehiago utziko dugu hola. Itzalita taparekin. Eta ja, gure arroza egosita dugu bat. Eta gero ja, alineatuko dugu gure ozpina, azukrea eta latzarekin. Badegu gure arroza egosia, eta orduan oztuko dugu. Hortarako botako dugu bol baten gure arroza. Eta oztuko dugu. Hortarako daukagu hemen abaniko bat, eta horrekin oztuko dugu arroza. Hemen daukagu gure linoa, gogoratu dauka gatza, azukrea eta ozpina. Kasu honetan da sagardo ozpina, esan daiteke arroz ozpina edo sagardo ozpina. Eta horrekin alineatuko dugu gure arroza. Baina lehenko gozen peltzea pixkaiago, holaxe, ondo. Orain botako dugu gure linoa. Eta nazuko dugu. Eta da sushi arroza egiteko. Berdina. Arrozak xurgatuko dugu alinoa.
gure poke arroza prest. Eta orain ja, behar duguna da gure saltsa prestatu. Hortarako daukagu hemen wasabia, pixkat, eta hortxe bertan gure alioli veganoa botako dugu. Eta ondo nahaztuko dugu gure wasabi saltsa eukitzeko. Gure wasabi saltsa. Orain gozen aurkeztea. Aurkeztuko dugu orain gure platera. Hortarako jarriko dugu gure poke arroza. Daukagu gure wasabi saltsa. Gure lekak, gure tomatea, hemen dugu gure zentzuri berdeak, hartu pixkat, eta amaitzeko gure aguakatea. Azkenik botako dugu sesamo pixkat. Eta izango da gaurko platera, gure pokea.